Azpeitia, Gipuzkoako Urola Bailaran kokatutako herri zoragarria. Azpeitia, Euskal Herri guztian ezaguna, mundu guztian ezaguna. Urola ibaiak bustitzen ditu gure herri eder honen bazterrak, eta Izarraitz mendikateak babesten etxaiengandik. Azpeitia, zerk egiten du handi Azpeitia? Azpeitiarrak, zuk biztanle maitea. Azpeitiak dena eman digu, dena. Orain, gure txanda da. Eman Azpeitiari merezi duena, tokatzen zaiona. Jaiotzen ikusi gaitu eta hiltzen ikusiko gaitu. Bizitza oso batean zainduko zaituenari zerbait zor diogu. Gure begirunea, dedikazioa eta maitasuna. Eta orain, behar gaitu, eta ezin diogu utxik egin. Azpeitia da gure oinarria, eta herritarrok gara, Azpeitiarrok, Azpeitiaren oinarri, euskarri, giltzarri eta armarri. Sostengu, babes eta simbolo. Orain da momentua. Eman diezaiogun Azpeitiari berak eman digun guztia. Bizi ezazu Azpeitia. Gozatu, jolastu, maitatu eta eraiki. Ongi etorri entzun, santu aur gazte heldu. Gure herriek zu behar zaitu, zure zai gaude gozatu zazu. Ongi etorri entzun, nere rille, zure rille, gure rille. Zuri, Azpeitiar arduratxu eta komprometitu horri. Eskerrik asko gaur ona etortzeagatik, berdin dio non jaio zinen, nondik etorri zinen herrira edo zein hizkuntza hitz egiten zenuen. Azpeitiarra sentitzen bazara, hau da zure lekua, Azpeitiarra nahi duen lekuan jaiotzen baita! Ongi etorri entzun, nere rille, zure rille, gure rille. Herriak merezi duelako gaude gaur hemen. Azpeitiari zor diogun hori bihotzez eskaintzeko. Eta zer eskaini behar dio Azpeitiari Azpeitiar batek? Leialtasuna, konpromezua, begirunea. Eta hemen egoteak badauka saria. Sari mundiala gutako edo nork irabaztea nahiko lukeena. Loiolako basilikako urrea? Ez. Iturtzulon etxe bat? Ez. Lapikoa! Eskerrik asko. Dena ondo? Bai. Hemen lapiko honen barruan dago saria. Sari mundiala. Edo zein Azpeitiarrontzat moduko saria. Eta zein da? Lanpostu bikain bat, baldintza honenetan noski herriaren alde beti. Baina momentuz ezin dugu esan zein izango den lanpostu hori. Xarmangarritik duen adina baitu misteriotsutik bizitzak eta antzokiak. Ai, maiteok. Hemen herri honetan justuak garen ez, ordea? Zozketak erabakiko du norentzat izango den saria.
Sari bakarra. Hemen eskatzen den baldintza bakarra benetako azpeitiarra izatea da. Eta zer da benetako azpeitiarra izatea? Galdetuko zenioten zuen buruei. Ni baote naiz benetako azpeitiarra. Eskerrik asko maiteok, gero arte. Hemen ditugu herriaren ispilu diren bost herritar, gaurko saioa gidatzeko aukeratuak izan direnak. Bost herritar hauek lagunduko digute gure azpeitiar zena eta esentzia berreskuratzen. Azpeitiarra garela baiestatzen, gure duda guztiak argitzen. Hai, eta ez egin zalantzarik zu, hauetakoren batekin identifikatzen bazara. Azpeitiarra zara! Ongi etorri entzun, nere rille, zure rille, gure rille. Aurrera lehen protagonista, Irene Aramburu! Hogeita bost urteko herritar eredugarria. Igerileko aldameneko etxeetan Beverly Hillsen du bizilekua. Zer maite du Irenek? Kirola, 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 kirola eta kirola eta gerrian lotuta beraman soka. Inoiz kentzen ez duena, soka muturrean aritzen den emakume bakarra dugu Irene. Irene! Ai. Irene! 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 Shhh! Aintzindaria, aintzindaria inondik inora ere. 14 bizikletaren jabe da eta 83 zapatila pare ditu garajean gordeak. Xoxoteko bertikala zer da Irenerentzat? Bertigori gabeko bertikala egunean bi aldiz egiten duena begiak itxita. Herriko kirol elkarte guzti hauetako partaide da. Lagunonak mendi elkartea, lagunonak futbol elkartea, irarugiz askibaloi elkartea, ilunpe pelota elkartea, sesenriu ekarat elkartea, judo elkartea, eskalada elkartea, atrazien esan txirrindu irai elkartea, irarugiz askibaloi elkartea, ilunpe pelota elkartea, brrr, eta bar. Eta hori nahikoa ez. Eta xirlo jaurtiketan, duatloian, triatloian, Euskal Herriko pentatloian, eta crossfitarekin ere buru belarri dabil aspaldian. Nekatu egiten nau. Txalo zaparrada bat Irenerentzat! Aurrera gure bigarren protagonista, Joritz Iriarte. Hogeita bost urteko mutil gaztea. Pablo Sestonean bizi izan da ia orain arte, baina udaletxeak eskaintzen dituen alokairurako dirulaguntzei esker, bere izebaren etxea alokatu du Damasonean. Astero-astero uztarrian artikulu bat idazten du. Eta herri honetan dauden eskolaz kanpoko ekintza guzti-guztietan parte... Musika eskolan, judoan, saskibaloian, futbolean, center point, arte eta diseinuan. Dan dami nik izango nuke, onena, ezke nire zemiera Joritz. Joritz, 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 Joritz. Jose Luis Frantzesena suerten azken diztipulutzat du bere burua. Bere aldamenean piano ondoan, solfeoa ikasten egon ondoren, klarineta tokatu zitzaion, eta ordutik bandako kide da. Dena ondo maiteok. Hai, bere musikarekiko zaletasunak dantzara ere bultzatu du Joritz, eta Luis Beltzarekin, San Juan degin dantza egitetik, txapela jaztera pasatzen seguran. Gaur egun berri zorbego zorekin da bil, gerriak astintzen pizzasprin aldameneko lokalean. 2017an aurren danborradako karrozaren diseinua irabazi zuen, ikasberriatzeko baratzetako porruetan oinarrituta. Xapuek xakelkartearekin xake txapelketan Alemanian brontzesko domina irabazi zuen.
Ai, zenbat gauza egiten dituen mutilonek. Iruditzen lehiaketan poesia bat idatzi zion Arenasen argazki bati. Aurra zela Chaplin aldameneko bideoklubean bideoak alokatzen zituen ostiralero, eta begiran oraino iristen den gure Joritzen sormena, kultur bekei esker, Xagusatar parkeari jolasteko benetako zentzua topatzen ari zaiola, txalo zaparrada bat Joritzen zat! Aurrera gure hirugarren protagonista, Jose Austin Orbeozo. Zer ondo, Jose Austin? Ai, pazientzia. Elizkalekoa, 68 urte. Hai, herrian langilerik bada hori, Jose Agustin da fino eta esaniko gizona. Herrian zer, Jose Agustin han, lanean. Aber, adibidez, nork jartzen du urtero, parrokiko jaiotza? Jose Agustine! Eta nork tailatu zuen bere eskuederroiekin. Eta San Juan lagun minarekin periko moxalaren irudia egurrean? Jose Agustine! Eta nork jasotzen ditu kaldereroetako eta olentzeroren astoaren kakapastilak? Jose Agustine! Eta nor arduratzen da aurrei antortxak banatzeaz kabalgatan? Jose Agustin! Eta tamborra dako atabalen horniketaz? Jose Agustin! Eta diruaren poltsa pasatzeaz elizan? Jose Agustin! Eta mazerolanak egiteaz? Norni? Ez, Jose Agustin! Ai, txikitatik datorkio errigintzarako zena. Gaztea zenean ez zuen pilotakada bat bera ere ematen, parrokiko paretan bi pezetak gehiago poltsikora. Zurrumurruek diotenez, Juan Pablo aita santua. Loiolara etorri zenean, elkarrekin gozaldo mentzuten txokolatea txurruekin kirurinean. Ai, eta gaurko muntaia guzti hau, nork egindu! Jose Agustin! Udaletxeak argita garbi dauka, nominan ez egon arren, Jose Agustin beti egongo dela hor lanerako prest. Eta herritar maiteok, ai, inoiz hiltzen bazarete, hilko zarela. Lasaiekon, Jose Agustin arduratuko da zuen kaxa eramateaz, beraz, esku honetan zaudete, txalo zaparrada bat Jose Agustin entzat! Gure urrengo protagonistari egingo diogu agur. Bera da, Maria Jesús Murillo Maxux. Maxux, Maxux, Maxux kojonuda, como Maxux no hay ninguna. Berrogeita bost urte. San Juan degin hazi, ezi eta poteatu. Herriaren zaindari leiala dugu bera. Eta maite du bere udaltzain lana ordena du gustoko. Bere urtebetetze egunean, beltzarenean bazkaldu ondoren, garoara joaten da tuturekin kafea hartzera. Lasaneko erregaliz beltza maite du, eta Petraneko txesterra angoa bakarrik erretzen du. Ai, auzotarrak oso eskertuta daude berarekin. Izan ere Amona Mantangorri bere etxeko balkoitik jeisten da urtero. Maxuxek argi eta garbi dauka, lana bai, baina festa ere bai. Ai, Jose Anton Agirre plazako miga txapelketa irabazi zuen 5 urtez jarraian. Eta ez dako baterea doz, San Juan degikoek danborra gaizki jotzen dutenaren mitoarekin.
bertako taldeko zuzendari izan nahiko luke berandu baino lehen, beraz, argi bili mane. Ai, gauza txikiek egiten dute zoriontsu Maxus, adibidez, Ramplak, San Juan de Gitik, ikasberri aldameneko parkera pasa dituztela jakiteak. Eta badauka ohitura bitxi bat. Gauero, hilbehera den garaietan, marra horietan aparkatutako kotxe ez ezagunei, errezeta, isuna jartzen die. Beraz, argi bili herritar maiteok, txalo zaparra da bat, Maxus entzat. Eta aurrera gure azken protagonista, Milagros Etxaniz. Guretzat, zuentzat, lagunentzat, Mila! Berrogeita hamabost urteko emakume fina plaza nagusian bizi da. Ai, berrogeitzen dut, ez? Berrogeita hamabost urteko emakume fina. Bai, udaletxeko teknikaria da lanbidez, eta udaleko antolakuntza lanetan dabil betidanik. Mila ez da herritik ateratzen ezertarako. Berak argi eta garbi dauka. Azpeitiak bere behar eta premia guztiak betetzen ditu, adibidez, zintzilik dituen belarritako hoien zuloak. Nork eginak dira? Basierbetako monja xarrak, noski, nork bestela. Ai, Julian Barnetxea bezbatzako kide, paso dobleen maitale, eta barrazpeitianeko giltzurrunak saltxan plateraren jalea morratua dugu bera. Hainbeste maite du herria, korporazioa kalera ateratzen denean, herriko banderan bilduta ateratzen dela. Ai... Eta gogoratzen duzue kioskoaren inguruan egintzen bozketa? Gogoratzen? Ba, Milari esker daukagu kioskoa herrian, izan ere berea izan zen azken baiezko botoa. Ai, eta balkoneoa Milak jarri zuen modan. Herrian ze festa alaxe apaintzen baitu etxeko balkoia. Atezatekoaren kontrako zabor poltsak izan ezik. Atezatekoaren kontrako zabor poltsak herri honetan ez. Badu amets errepikakor bat gauero. Beasain darrei, matximentaren zatia kentzea! Eta ez dakizuea undiena. Bere aurdunaldia, egun batez luzatu zuen, bere semea, uztailaren 31an saninazio egunez jaio zedin. Eta nola du izena bere semeak? Ba Inigo, nola bestela, txalo zaparra da bat Milaren zat! Etorri entzun, santu aurgazte heldu. Gure herrie zu behartzaitu, zure zaigabe gozatu zazu. Ongi etorri entzun, santu aurgazte heldu. Gure herriek zu behartzaitu, zure zaigaude gozatu zazu. Ongi etorri entzun, nere herrie, zure herrie. Maiteok, dena ondo?
Herria, herritarrok eta bertako txokoek osatzen dugu bai, baina herria, herritarron batura eta batasuna ere bada. Eta hori nola adierazten dugu? Festen eta ospakizunen bitartez. Ritoak, mitoak eta tradizioak. Eta gurean, asko izateaz gain, anitzak dira parte hartzaileak herrikoiak eta oso aberatsak! Festak! Zer litzateke gure herria festarik gabe? Ta festak antolatzea zarduratzen den udaltzainik gabe? Gureak San Sebastian parekideak dira. Hemen amamaren danborra, ez galdu erritmoa! Kalderoren onena, bain inauteriak datozela, inauterietan gezurrez eta mozorrez jazten da azpeitia, eleganten egunetik hasita, eta elegantenetan elegantena nire jantzia. Baina argi biliz ez da mozorro bat. Pinta eta nekaneka eginda iristen dira. Aurtengo Baltasar margotutakoa izango te da. Hemen umetxuak banketxeko karameloak lurretik jasotzen. Ze polita genak. Zurekin oroitzen! Ai! Marea arroxak Azpeitiko kaleak hartzen zitueneko oroitzapen ahaztezina ditut. Baila janda, piskate danda, egin genuen ez danda. Bale, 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 gurea herri pakezalea ere bada, eh? San Inazio eta San Sebastianek buruan txako balute, harro gongo lirateke. Jende asko ateratzen da prozesioan. Gure udaletxeko agintariak hori bai dela ohorea, urkullua, urte luzetan errotutako udaletxeko protokoloak, eutsi udaletxearen nortasun zaharkituari! Eta denak ezin ditugulako aipatu erdikalekoak, elizkaleko bat, nendilei kanpasa mukronen, urrizilokoan nuarbekoak eta matximentakoak, baita San Juanikoak ere. Baina denak, denak dira Azpeitiko festak. Biba gure festak, eta gora Azpeitiarrak! Gora! Pum! Zentzun dut. Azpeitiko herrian ume batzuk aspertuta daudela. Nork esan du hori? Nork? Guk! Aspertuta omen daude. Sinesten aldio zue. Azpeitian dereti dago. Dereti! Eta lan asko egin dugu hori horrela izan dadin.
udala guztiogan pentsatzen du. Azpeitian, parke zoragarria ditugu. Parkeak! Izarraizko atea parkea. Parkea! Txirrista luze batekin. Eta txorrotak hemen kaune oro ura botaz. Bueno, tarteka, botila zarren bat edo gomazko pilotaren bat agertu daiteke. Baina zer, baldako toki ederragorik ume batentzat. Azpeitian, parke asko ditugu! Parkea! Eguraldi txarrarekin estalitako parkeak. Parkea! Gure umetxoa gaixotu ez daitezen, hemen alboan dugun parkea! Parkea! Gainera, gurasoak ere oso arduratsua ditugu herrian. Beraien zurrutea gustora ibiltzeko, ala porai askatzen dituzte umeak parkean! Parkea! Ze, baldago plano beagorik. Beti gazte? Nahi bai! Beste zerbait! Beste zerbait! Gehiago? Ba, begira. Sekretua zen orain arte, baina kontatu egingo dizuet. Proiektu berri bat iritsi zaigu mai gainera. Gure herrian daukagun fabrika zaharkitu eta abandonatu bat bizi berritu nahi dugu. Korrugados dagoen lekuan egingo dugu akuaparka! Akuaparka! Edo parke eolikoa! Parkea! Beste zerbait! Beste zerbait! Beste zerbait? Baina, deneti daukazuela, ba? Zapoleku, txikitzak aludoteka, iturritxoko, gazte lagun, lagun honak, lagunaro! Ze gehiago behar duzu, ez dutu lertzen? Azpeitiko umeak munduko umeri zoriontsuena zarete! Askoitile olio da! Nola? Askoitile olio dala! Etzara konturatzen zeretan bizizaren etzara konturatzen etzara konturatzen ye zeretan bizizaren ye herri ederreta beratza, hoxe da gure Azpeitie, bada bai gure herrien, gezurreta egile, Euskaldun petoak eta jatorrak, gu gara Azpeitie. Egin zuke zerbait herriaren alde, denon artean beti gure Azpeitie, zantu guztien bedein kanpe, beti da gure herrie. Gora Azpeitie, gora Azpeitie, zubaizarela zora garrie. Etzara konturatzen, zerritan bizizaren, Kioskotiko zen esan dezagun, badatorrela aro berrie. Tagora gure herrie, tagora bai Azpeitie. Tagora gure herrie, tagora bai Azpeitie. Zerbait herriaren alde, denon artean beti gure Azpeitie, zantu guztien bedein kaute, beti da gure herrie. Gora Azpeitie, zubaizarela zora garrie. Etzara konturatzen, zerritan bizizaren, kioskotiko zer esan bezagun, badatorrela aro berrie. Tagora gure herrie, tagora bai Azpeitie. Tagora gure herrie, tagora bai Azpeitie. Hotzue! Herri hau zulo hori jue! Herri hau zulo hori jue! Guriek egin do! Hotzue! Baina nola zuez! Aurkez
zei gabe ezin deu segiu? Otzue, arriskuen, arriskuen zaudete, arriskuen zaudete, otzue! Aizte gitorri egin ea, aitzaltek! Baina, zer pasau da? Baina, oso gutxi falta zen zozketi iristeko! Bueno lagunok, lasai, lasai! Ez daki guzter gertatu den, baina bere ala konponduko du. Bai, hori da, zuek lasai, esku honetan zaudete. Jose Austin, untzaude! Jose Austin! Jose Austin! Jose Austin! Zer pasatu da? Biotzeko kemateko ere! Jango ikuri zen, edo zuztu, Jose Austin. Ekarri, talentzabak eteta! Ekarri. Lasai! Ez toka zokan eolako presaik. Bueno, ez zuela zai, benetan. Ama! Jarik zemenao, eola zai bat jemenao. Zuak hor dau, noa jute da pelotan jolaztea. Ilunpea! Eola zai. Ze pasau da, Jose Austin? Ese jakineko nuke nik, Mila. Kuadro elektrikun arazon batean gozano. Gaur gire deitu berko deule mailen. Fundamentu eskasa kultura zako hauena, gumendanak eman dara... Bueno, arazo tekniko txiki bat eduki dugu, baina berehala konponduko dugu. Bueno, konponduko du hori egita tokatzen zaionak. Eta zu nola dakizu hori? Lasai, Joritz. Zaldek ikusten jende mordu ez ziokela guri behira. Eta zuek ere, lasai, bale? Gauza hauek hemen osoikoak dira. Bai, esango nuke bai. Osoikoak diolako hauzak hemen. Lasai, zalde nahitu. Brigadakoak lanean ari dira eta berehala konponduko dugu. Osoikoen! Xaustin! A ber, baina konpondu alde zure ja, ozai, kojonia! Ez alde ikusten, ez ez. Bueno, zuek hortxe egon geldi lasai, eh? Teknikoa lanean ari dira eta bere ala izoliko dargia. Nora zoaz milagroz! Kanpora noa. Zertara! Ba, alkateari deitzea izango dut onena. Aiekai, azpeiti, zeman lekuta histori! Isilu batzeate! Hori da, argitxe moztu digue. Kriston lati ematezue, kindar gora eta kindar bera! Ez da ezue argitxe pagatzen, zorra galdazkezue! Dauke presi jugin, arritu eta ala izi. Bigarrena... Lasai denok... Ontsenator nire. Norazos, Jose Agustin! Bale! Pesadas! Baina! Jose Austin! Jose Austin! Baina, Masius! Inberko zu baze, oze? Nik? Horztan ere lana. Gainotzeko udaltzain guztiak, beti bezala, oso lanpetuta daude. Eta orain guztiok nire ardurapean zaudete. Ez dugu istripu gehiagorik behar. Entzun? Bestela ze, jendi fitxatzen hasiko altzea ezker eskuin! Argi ebile? Ze otxo eta ze otxo kuarto, bega barure! Ekitaldiekin jarraitu berra dakeu, eh? Jose Agustin, noazu ez? Aizak! Etortzeko, sasi azpeitiarra! Mila, ustet baketela zegertau den! Balitzurekin nuen! Ez, zu geldu hemen! Ez da pentsaure, azel otxie! Nire arduri ezan autala ondo ateatzi, eh? Ne, kaixo pareja? Mila! Zemoruz! Mila, tokaia! Zemoruz! Azpaldiko, zemozeu! Zondo, ontsa oporrati buelta uta, eta zeuek! Barka, eski presaka gaitun bai! Jesus, beti dana presaka! Aio! Ara umiek! Azpidien ez daua, kanpofol faltaik, eh? Zei, Joseritonea! Nire ito esitaneko permanentia! Oie! Zerbek! Utsi pagatzen, umitzi xeurizak eta? Adarra gutzen eko ez ezta? Zeba! Hemen ez zua komunik? Nola ez ez?
Baina horirek hendu aldi da. Izak, zeinok za zarra eta komuneta. Aitaita txiston txixeuriak ez ezin dut aguantau. Aguantau? Nira desena biltzen espaldien. Guaz. Baina, Mila. Enekin jena huelako zaniken. Gabon. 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 Jose Austin. Bai. Horko horrek ez zaukek bate pinta honik. Eh? Leno egundoko tiru jodik eta... Din... Gamba horra zidek eta... Ezkerrik asko guazen. Bai, bueno, aio. Hemen eldaletxiek bainien jarri aldu ezin deu pasa? Ba, nik ezin de pau saltau. Lepun pasa berko nazu, Jose Austin. Amuko afterretan etzun funtzionau, ta hemen ez. Buena baina! Hilo! Ah! Baina! Jose Austin! Jose Austin, zer dau! Zide xiriztu, baina ni nola eneki jenez erre. Zatik inok ez dite zerre ezan! Oina entenditzen dana? Oina entenditzen gaurko zozketina? Mila, udaletxea lehen bailen deitu erra dao. Ez zoiko pleno bat konbokau berda. Erlok telebizatzeitu noietako bat. Ez, hau gu konponduko den. Mila, hau oso larrile da. Oso larrile. Horreatik konponduko deu. Behinkoatik engure momentu eta. Aitu aldiazu! Bai! Hau, zuk eta nik konponduko deu. Hori da, hagu konponduko deu. Baina hori bai, inok ezin du ezer jakinetu. Sekretu edo. Hori da, eta hoen guazen ekitaldiekin bukatzea. Bai. Lehen bai lehen zozketin berra dakeu. Bai. Argile itzuliko ez San Agustina. Bai. Bua! Bastu bide! Azpeite ge txosna hundi bada! Mama! Favorez! No. Zer izin da hori? Dezepzidue, ta sekulagoe! Hauxe baien nula espeno! Maxux, zu batzen egin zuzo, ze? Nei ez tibe ezerrezan! Nik ez dakit ezerre! Zuek zehose badakizue! Nik ez dakit ezer! Hemen bakarri jartzen du nik itzan oiz hartu. Egite esaten nahi da. Egia da, neuk ikusi dudalako. Engainain nahitue, dana trampa hondi bat da! Ez, hemen jarri beru zerbait, hemen dana jartzeu. Ez du zer jartzen! Zena ez un jartzie! Ez jartzen janpaz, ikusi ina honor, adibidez bideuen? Hainbeste urte hemen lanin, testibe ez zerrezan, honek ez dauke izenik! Zenbat izerdi bota eten herri honen alde, zenbat paranda egabeko gau, zenbat goze pasa eten, santillotan inoiz ez detxe korri jan! Tu baino! Tarriara, ez gero gudu notizikien. Arazo batzu tarteko, itzuli da argia, Erritia ekitaldira. Gabiliko palo piratziu. Uztarria, no ez dokeera. Aizu eta galera bat, Elizkaleko txakurkakan inguruen zoze gartzaldu uztarrian. Erritia alduna egiten ari da. Alduna! Engainau ingaituzte, ekitaldi honetan parte hartzeko munduko ilusio dana jarri eu. Herria guztetuta da, lapatzen pare! Normala, urruztildarrak independentzien nahi zetia. Bueno, bezzedez, eh? Nika ziratik hartu jotu mintzaitxara, eh? Pentsuza ere bai! Hoxe beha pentsuza ere bai! Eta zozketik zen pasatzea, eta zaritekin zen ertau behar du!
udalako benuke, zozketak alde batea utzi, eta ibaiertzeko belar zarroi dena moztuko aldi. Gua da nire beste bakara, eh? Respektu bizkete, niek hemen daude. Gu, krizilien gaude! Ze? Krizilien zaudetela? Bat, krizilien! Ze bat krizilien? Guazot ez dara kastik labetan grabatzen. Zeinen kulpaz? Ja, japonesan autobusi ez da etortzen loiola eta... Una xindua, eh? Gaztetxeko paroide emate! Erritarren edugarri gixeak erri gaituzta honea! Ara, zuei heldu berdin jau, eta onzer, masuz! Zei, berdeu? Arrik ezakien gaitzen motei! Utsi oso zen nahi da zain garten ezka! Zei, berdeu, gordun? Nik ez zerrez, honek ez takaizenik! Masuz! Zein berdeu? Nik ezerrez, hori izan nire lana. Nik agindik jasotze ezetan bitartin, ez da ezerrengo. Ni zerbitzari bat naiz. Sierba bat. Sierba esklaba, zertzea zu. Munizipala, ez da norma. Ispixilluen danantzako leku da, baita alboko tabloien, eh? Ez. Hemen jarri berru zerbait. Hemen jarri berru zerbait, ahi ama! Borondate falta politiko izugarrien abari da proiektu ontan. Baina ez da proiektu, hemen ez da proiektuik! Ez proiektu ekonomikoik, ez negozio planik, ez ezer! Ez. Turukutxotik amuraino otarti behitu ina da, ez da proiektu ez. Azpeitiko herriekiko begirunie exigitzen. Azpeitiko herriek ez du merezi egiten nahi zailo benkalte hau. Ta zeuste zueba, beti egite esate iguela? Ino baltzekin kiosko azkutin olako ez dut egin. Zu baltzen egin. Zup! Ta zup! Banik ez! Baila, kizu ez er, buskizateko gezurtok limatu honeko antxe! Dana, ezin da jakin! Barkaue, hau hasi danetik hemen zai gaude, eh? Noiz tokatzen zaigu ba? Ei, ez dakize pasatzean hemen. Ez dakize pasatzen den azken aldi honetan. Baina, ez etxan puso da hau! Atea, dinosaurioek lapatxetik. Ondiken kobraingoek, eh? Azpeitiko herriek urrezko sokau oparitu zinin, Azpeitiko kirolariko onena sentitzen itzen. Baina oin, apurtu da zilborreztie, ni naiz sokako zezena. Zezen bat naiz. I, barkai henean jo, hori ezten urrezko sokie, eh? Hori nuarbego sokatira sokien. Ez da posible. Ezin liteke! Bakabo! Hemen txezango jota jo herri honi! Danan aurrien! Utzi! Utzi! Abitaina juteko goizu den hain di! Ordena, matan ezagun ordena! Utzi! Pagoi! Zirko, egiten bide partea. Nahi da izate? Irene, aurre enera da, geho aurrea! Irene, babes guztileak ez benetan izate izut, eh? Guztion nahori zozei mera da, geho! Baina, utzi! Bale! Ze pasatzea hemen, eh? Ze jakin nahi dugu, ze pasatzea hemen? Aizan, nazaitu ahi, eh? Zazketan parte hartu nahi aldean? Beklero! Mordu lexe irene, lagun de xizilgi honai! Daibaitu zen aurrea, guetik estropu zindapate bat aurretik eguak eta... Gaztetxera hauek, ikaz gainea! Aben, lasaituko atzeate! Ikaldia da lata, gora etorrite! Ile hilin dezu eta! Guk! Guk konpontu ideu? Guk dana konpontu dugu! Itzuli da argia San Agustin kulturgunera! Iau! Klaro! Ez da ezer gertatu, eh? Izan gugan konfiantza. Bueno, jarraitu dezagun ekitaldiarekin, eh? Animo, jarrai dezala festak! Nik ez denai mierda honen parte izen! Nik ez! Ez da nike!
ea ze ondo dagoen dena! Ipurtzulua itxita amarregunia zezendatik txain Xaustit, zoze pentsa horra dakeu alde nindebe. Zuk ezkezkatu, Dena oso ondo dago. Ekitaldiarekin aurrera jarraituko dugu. Oi, gainera laizte egingo dugu zozketa zoragarria. Ze, urduri altzaudete, Gure herria ze egiten du arazoen aurrean, Zer egin? Erabakete gartu, urduan txau, aurrean. Oida, eta rezoie, ez da beti errezaizeten, erabaki ona hartzie. Urkulu jongietorrie, edo bakaila txapelketie. Purupiztie, edo kodriako bazkaie. Gautxori, edo eskerretei. Larre, edo arrobi. Itxasi, edo zahatza. Agustin, tin, tin, Agustin, tin, tin. Zuentzat, guztiontzat, itz eder batzuek. Au! Geure historia dugu hau. Au! Geure historia dugu hau. Nire bihotzak ez daki oraintxe munduari nola eskertu. Behin biziko ta zorion utzez hemen nauelako hartu. Urola ibaiak bere ur biziz menderik mende erne du. Izarraizpeko zabaldietan amaika gizandi prestu. Poesiaren egoak zabal nahi nuke goian ezarri. Nire herriaren urrezko izena, eta ozen egin aldarri. Gora eta gora Azpeiti! Gora eta gora Azpeiti! Gure armarri paregabean, alderik alde, bi otxo. Baina tarteko lapiko beltzak, misteriotik du askotxo. Eltze barruko jakituria, nahi genuke isuri gaur, ikaskizunak atera bitza, heldu, gazte, zahar eta aur. Au! Geure historia dugu hau. Au! Geure historia dugu hau. Irene! Utzi bakien! Irene! Irene, atea jortik! Irene, irene laguntzie berdinau! Ekitaldi ebukau errazion, Irene, zozketi egin berdinau lemailen oso larri edeen! Engainain abesan, Austin! Ze? Traizio nau, ni! Ni! Ez, Irene, Irene! Ekitaldi ebukatzeko, irene laguntzie berdinau! Oain ere laguntzie, zertako! Irene, iaiz, Azpeitiko emakume referentie! Azpeitiko emakume handia ulertze aldean! Baina, zehatik aizeatek azurretan! Zehatik itzaite be, Azpeitiko majaderuek errezin larrez! Zehatik! Zehatik zakin abe, ez eta zeta bere izten ikasberriko umiek! Zehatik ba, hola den! Ze, hemen ebai, ire bai! Aitaitak iztatxe zeuriaket! A ber, aguanta huo, gaininin! Benga, gauza gamenik! Etxin komunik ezadak ez behoz, ze pasatzea hemen! Irene, ate hartek! Sokako zezena sentitzen naiz! Sokan eski sentiu berrien, ulertzen! Irene, ez nitore hau! Ba nien mendik ateatzi nahi baldin mazuko hau zabat, eman berko jazu! Zer, ezkau, eo zer Irene, ezkazan! Azpeitziko kirolari, onenan sarile, aurten gue! Irene, urtero oik irabazten da, urtero, oindala iru urte gerila gira, oindala la urte judokuna, eunero oik irabazten, urtero! Bale, badakit, eta? Zerrena nahi den aurten,
Rekorta jena. Jena rekorti ez tenkirola. Bada, bada! Bale, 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 bale. Negoziako nian nik june urainekin, lasai. Irire. Sekretu eden baino. Azpeitiko trumoieta tximistie. Jubilatzea zisten. Gazte gile ditu nortako baino. Nahikoa luke. Azpeitiko txingorra izen. Ez, nik ez denai hori. Ba, eman gaina uren, eman gaina utanetiken, eman gaina kirolari honen antzari, terrekizeko plaza bat zozkete egin gabe, eta kirol bonu ere bai. Bale, irurtetako. Ez, lau nahi baen. Bardu bost. Venga, bai, nire ate hortiken. Bai, San Austin. Jose Austin, Jose Austin. Gozen, venga, gozen, gozen! Au! Geure historia dugu hau. Au! Geure historia dugu hau. Lurrak artean gaztea zela, amets egin zuen gozo. Eta amets hori bizitzea orain, guri dagokigu oso. Otxondo, txanda, meslariak, Azpeitikoak gara gu. Ez diren gauzak tabadirenak, nahi gabena hasten ditugu. Ai, Lapikoa, eltze dontxua, irakasterik bazenu, sortzez bertako jaio eztenari, nola Azpeitiar bihurtu. Gora eta gora Azpeiti! Gora eta gora Azpeiti! Azpeiti aldean santutegiak zabalik ditugu nonai. Gizakientzat gutxi ez eta animalientzat ere bai. Etxea bereen pensu fabrikan zenbat ke eta santu usain. Lapatx bidean arratoi zaila erromez dabiltza alai. Au! Geure historia dugu hau. Au! Geure historia dugu hau. Mila xerion dotamabiko, eta mila behatzi duen nahiruta marko kronika zati batzu falta die. Zeatik? Zeatik? Ai, Joritz! Hemen zaudeta! Alagoazen! Ez, ez! Beitu eta beitu aina ez da ez du ezer jartzen, inun ez du ezer jartzen, ez da Imanol Eliasen liburutan. Ila labizko kontu eda. Ze pentsa berdu zure amak, eh? Dara lotxaute ongoa, bere zebiek horrenbeste jenden aurrien ies egin da? Ies ez. Ni hau argitu arte niju behinua. Mila, ez zerk ez dauk ezentzuik? Aztoteiko eta makiniek ez dauk ezentzuik. Eta ze? Zer dauk iozko ezpinen, Mila. Ta bapatien zehati daude azpitien usuek. Eh? Mila, favorez ezaizu, zer dauk iozko ezpinen? Eta gaztetxeko zehatik enferratzeia balsa jetxiera iten, iben jenu dik ezpalima dao, eh? Egi osue bain ez da jakinder, Joritz. Egilek, mine mateu. Ta gezurre? Gezurre ignorantzile da, eh? Ta pentsatzen hasi da. Zeatik endu zituen, kiosko azpiko komunek, holako komun eharrak. Hoiek Azpeitiko historien parte ziren. Ba, ni zer dakita. Ta morjoliek Euskal Telebistan aurrien komuneaz pasatzeko. Ez, ta kiosko berrit egiteko hainbesteko urgentzi, hemen zermait iskutatzen izate, Mila. Ta ni, hemen ze pasatzean jakin arte, enigo inoa. Ez aizu, Mila, zer da borborka da honak iozko azpilen. Bale, bale! Lehen bai lehun berra dakeu. Egi oso jakitin nahi aldezu. Bai. Ondo da. Kioskun da hona da. Mila! Benga, ba! Zauzketin berra dakeu! Maitu! Bahu ez! Baina ba! Hala Joritz, guazen, gure zai daude. Bidien kontako ez dara. Komai dios dana kontako ez dutela. Guazen! Hala. Au! Geure historia dugu hau. Au! Geure historia dugu hau. Sokamuturrak tradizioak soka luzez lotzen ditu. Zezenik gabe gure barruek ezin dute errenditu.
Haren marruek, askaxalotzak, badute hainbat meritu. Bat batean gu, historia aurreko eiztari egiten gaitu. Gora eta gora Azpeiti. Azpeiti. Gora eta gora Azpeiti. Turismoak ere, gure herriari jarria dio begia, mirarizkoa dirudi hemen, lurra zein izartegia. Inoiz pentsatuz, edertasun hau ez ote den gehiegia, plastiko puska zikintzen dugu, aldiro ibaiegia. Urrun handitan, oi, ez bilatu etxe ondoko diztira. Ezinezkoen miraz bazara, zatoz tren bila Azpeitira. Bultzi xarrean lasa ora joan da, zeharkatzen da lurbira. Mundua zer den ondo ikasteko, 4 kilometro aski dira. Au! Geure historia dugu hau. Au! Geure historia dugu hau. Ai, guapísima, zuainela nien. Utzi pakien, asarrena, oso aserre. Urrakin ziklistak tokatzen zaizkitenien bezalaxe. Dana zure zai daude, mundu oso bat. Zer da gaurko ez ugabe, eh? Ni ez nuen jo, dezepzionauta nao, oso dezepzionauta. Azpeitile perfektu ezala pentsatzen nun. Perfektu ez da ezer eta ez da inor. Perfezio joek gauk bilau berdeu. Ahen maixux, zer da San Juan dei? Perfektu, eh? Kanpoko igerilekuen sekulako kristu entzeben egile esan. Lehenengo tobogana jarri, gero zati bat apau, gero teko lekuik ez... Piztina hori, berandu irikita azkarritxi. Ta soroslien fundamentu, eh? Zesanik ez, Mila? Eixe. Beste luego. San Juan deko astuke arrantzai harrakatatzen. Kusten, eta lare berdin baite duguk San Juan dei. Bere faiota guzti. Bai, San Juan deikuk kaletarrak baino Azpeiti arraspazearen. Bueno, kontu da, dano dazkeblea gure akatzak, Mila. San Juan deikuk, kalekue, damazuku eta malena guge bai. Begira, PMK-ko ostrialtako trompuek. Urruzilko zahardotelek. Ez hori aso batzeko katupilie. Eta parrandatako zerra utze tabernatan. Inerrien alde, zeatik alde ugabe. Rimauta dena. Hori da. Ze izango litzake Azpeitiko herrie munizipali gabe? Ontxe esan dezu egile. Ez errez! Hombre, nola kantatzeu herri osuek alien. Munizipala oso ona da. Eta horretik, egile jakin nahi dut. Egile jakin berdet! Egile, bueno... Maxos, baldak ezu aixialdiko kriskras oliazkoan rebozeu ezerrekin indala hona. Gauza batzu sekretu edi, Gaurko ekitaleje, utxi da ozu gabe, Ta gainea, ze esango arantxako rikustez pazaitu? Hori? Ze arantxa, lasanekue, jinklarreku edo errekanekue. Badenak, darek, etxeala Azpeiti errapentzeuko, ebe? Abai! Hori ez, Hori txekula santanez. Venga, txeketena! Ze konfiantza di horiek. Marka, gora etorri nahizte. Bueno, ala, guazen, lehen baiden jarraitxuko deuta. Eze! Ekitaldi jekin. Au! Au! Geure historia dugu hau. Au! Geure historia dugu hau. Denborak gurpil gupida gabez bere legea ezartzen du. Galdu zen trena, 11 tailer, zenbat baserri etxe ustu. Gauza kutxunen galerak ez du hala ere Azpeiti makurtu. Noizbait euskara zen bazaigu, museo bat egingo dugu. Amets guztiek daukate berez ezarria epemuga. Denok oraintxe nahiko genuke negua bihurtzeu da. Etxionean aitortzen dugu Azpeitiarrok hilbeharra. Ta Azpeitia berriz ez ikustea da gure pena bakarra.
Au! Geure historia dugu hau. Au! Geure historia dugu hau. Poesiaren egoak zabal, nahi nuke goian ezarri, nire herriaren urrezko izena, eta ozen egin aldarri. Gora ta gora Azpeiti! Gora ta gora Azpeiti! Zenbaki bat edukiko duzue. Begiratu denok ondo mesedez. Begiratu. Garrantzitsua da ta. Oso ondo. Ze, begiratu duzue. Seguru. Bueno, bakuk bi zenbakia aterako ditugu. Eta zurea suertatzen baldin bada... Zoriona! Zuretzat izango da lanpostuetako bat. Ze, ziurtza duete begiratu duzuela? Bai, bale. Ba aurrera zozketaren arduraduna! Hemen, horregioak! Bolatxoak baigerako zaharren kortesia. Pres gaude, bas gaitezen zozketarekin! Bira eta bira beti herria zuri begira! Lagutxarau! Lauro gaitarau! Holtzara mesedez! Zure izena? Itxaso Alberdi. Zorionak Itxaso Alberdi! Haze horrea, ez da? Bai, ahi emakiz. Enun bat, espero hau, eh? Bueno, iso torre nahi zan, txintxik ez, eh? Ez testo imaginatzen ze iluixo iteiten, ona iso txikuenetan. Iluixo, eh? Iluixo, eh? Meri, meri, iluixo, eh? Ha, txintxik, eh? Zu, asko itiarazia!
Tira, infiltratu bagen euken gure artean, baina azkar asko harrapatu dugu. Munatu egitik aratagoko inorrez, mesedez. Oinarritan argitabarri jarri bigen nuen. Azpeitiar ontzat izango da lanpostua. Eta propagandan ere bai, beraz, gauzak garbi ditugula, nahi duzunean, aurrera! Bira eta bira beti herria zuri begira. Bat! Bat! Ontzara, mesedez! Eseiai! Zorionak! Eskerrik asko, eskerrik asko. Etxe dinu zezertu gau. Ez bertareko eskaparetik, ez min boletuik, ez da urtestarretako zugatzeko barizkoik, ez errez da bera gaur. Nozondo, zondo, eta zure izena? Jesus Azpeitia! Zorionak Jesus Azpeitia! Ozondo, baina aurrenekoz, galderatxo batzuk erantzun beharko dituzu. Lehenagoakoa ikusita, badazpada. Beraz, az gaitezen galderekin. Lehenengo galdera! Zein hankatan jozioten tiro saninazio hori. Osko bikuen. Bai! Oso ondo, bigarrengo galdera! Nola izena du fideoko patxiren koktel famatuak? Patxikitua. Patxikitua. Bai! Hirugarren galdera! Zenbat hobe daude utxik Azpeitiko konbentuetan? 680. Bai! Eta laugarrena, azken galdera garantitxuena! Zenbat Azpeitiar atera dira Goenkalen? 75. Ba! Zorionak! Zu bai zu benetako Azpeitiarra! Benetako Azpeitiarra izatea gauza ederra da. Eta azkenengo eta bigarren saria norentzat izango ote da? Aurrera! Bira eta bira beti herria zuri begiran. Laura gaita masei! Igo ez den atakira! Laura gaita masei! Barkatu, barkatu! Bolatxoa alderantziz dago. Barkatu, jaztu egin daz. Irugaita, menerazi! Irugaita, menerazi! Igozen atakira! Ai, nire amari tokatu zaio! Bueno, hemen benetako Azpeitiar bat. Ziur zaude ordea benetako Azpeitiarra zarela. Bai, bai. Odoleku, eh? Eta nola da zure izena? Amparo Beristain Bastida. Zorionak, Amparo Beristain Bastida! Ea, lehen da bizi galdeketa bat. Lehenengo galdera. Zenbat iturri haude labandeien? Lau. Arkupe, alberka, abitain. Alberka abit, da laurtengo antzerkiko irudile. Bakizue 40. Urte hurrena. Zorionak. Bat! Bigarrengo galdera! Zenbat plazak daukate emakume izena? Bakarra, Valentina Agirre. Bat! Hirugarren galdera! Zenbat ikastola daude Azpeitian?
bat, bakarra. Bai! Eta azkenengo galdera! Noiz bukako esklabatako alkiler sozialan obrak? Ez da arrastoik, eh? Bai! Andre eta jaunok erantzun zuzena, hemen benetako azpeitiarra! Iritsi da gure bi sarituei zer sari tokatu zaien esateko unea. Horra lapikoa, Azpeitiko armarrikoa. Horra lapikoa, Azpeitiko armarrikoa. Txara bero bat behintzate, ez? Gaur hemen, saritua izan den, sarituak izan diren, herritarrak izango dira lanpostuen jabeak, Azpeitiko udalak aho batez hala erabakita urriaren 26ko udalbatzarrean. Aho batez. Jarduera osoko lanaldia izango da, bizi osorako eta herrian bertan kokatua dagoena plazan hain zuzen ere. Epeleta goxo, egongo zaretela, hitz ematen dizuegu eta udalak, zuen izenekin, plaka bat jarriko du udaletxearen sarreran, Azpeitiko armarriaren irudi berria izateko aukeratuak izan zarete txalabela bat! Eta orain mai, goazen zuen lanpostu herria ezautzea. Zer dio txoak, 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 Azpeitiarra ausarta hauei, herria salbatu dute. Izan ere, zer gertatzen zaio zaintzen ez den lapikoari? Bum! Txalo bero bat gure bi heroientzat! Gure herriko txozar zaindariek ezin izan dute gehiago. Eta gure herria arrisku bizian egonda. Baina beste behin ere Azpeitiak badauzka bizaindari zintzo eta leial. Beraz, lasai bizi gaitezke beste puska batean. Ondo esan da, Irene. Duela gutxi, udalak bere irudia berritzeko beharra izan zuen otxunen faltan.
baina lasai lagunok. Orain, bi azpeitiar leia lauei esker, badu herriak merezi duen armarria. Hala ere, ez dezaguna ahaztu gure izaera eta gure nortasuna. Ta izan dadila islada, bai Gipuzkoan, bai Euskadin, ta bai mundu osoan! Handia behar da, Azpeitiar izaera gordetzeko. Arrotasuna, adorea, nostalgia, elkar ikusi ezina nahasten dituen salda arriskutsua baita. Salda hori ez mintzea, salda horrek gainezka ez egitea. Edo salda horretan bertan ez itotzea ere, ez da bat ere gauza erreza. Baina hori garago. Hori da Azpeitia. Eta hori da, Herrilla!